Gure gaurko gonbidatuek bai Euskal Herriko dantzari onenak direlako, Euskal Herriko dantza txapelketa irabazi berri dute eta gure platora dantza egiteko asmoz etorri dira ala esan digute. Behintzat biba Gorka Granado eta Maren Galvez. Kaixo! Arratxaldeon, Nikote! Horrela, horrela bixi-bixi. Bai, zuek denan bixi-bixi egiten duzu, ez? Harin. Bueno, aste bete edo pasadela esango dugu, ez da aste bete eta gehiago, txapel hori irabazi zen dutenetik, zorionak, Nikote, txapela eta zapia, noski. Zer moduz, ja baretu dira urak, edo oraindik txapela eta zapiaren mozkorraldi horrekin zaudete? Ez, ja, bastante lasaiago. Ja, intzulitzarete zuen egunerokotasunera, ez da? Bai, Gorka, gainera hau ez da lehendabiziko txapela, 2021an lortu zenuten lehendabiziko txapela. Honek ez dakit ilusio gehiago egiten du, kontzienteago jasotzen da bigarrena, zertan aldatzen da? Bai, igual lehenengoa bai ezen duela espero, 6-7 urterekin segurako txapelketa batean aurkeztu eta irabaztea, ez genuen espero, eta honek bai nik uste eman digula, ez dakit, gustorago jaso dugula, edo beste modu batera bintzat. Ia bagenekien zer zen irabaztea, urte horretan lortutakoarekin, eta orain bai esan genuen, bigarren bat, ondo heltzen da. Bukaera politia izango litzateke, ez da? Eta txapelketa hasi aurretik edo txapelketaren aurretik nola ikusten zenuten zuen burua, Maren? Bueno, bagenekin hor aukera genitula, favorituen artean edo ginala, baina alare... aber gertatzen da, baina ez dara etze igual ez. Piskat urduri baita ere, aber ze gertatuko zen, baina gogotxu. Gogotxu, bai, hoxe. 12 bikotek hartu zenuten parte, Maren, oso okerrez baldin banago. Zer nolako giroa egon zen zuen artean? Ondo, oso ondo moldatzen gadenen artean, ez dago horri txarrikta, baina oso ondo, bai. Bai, ega pike sanoa dela gurea, beti denon edu irabazi. Eta irabazten ez duguna, pizka torpilla igual aldatzen da, baina, bestela ere oso pozik, eta zoriona jaso genituen ere, hasi que ondo pozik. Eta hau nola izaten da, zuek zuen dantzaldia amaitu zenutenean, oraindik emaitzaren berri jakin aurretik, espero zenuten, ondo egin zenuten, hor txibiliko gara, esperantzarik sortu zen zuen barruan, Maren? Bai, lehen esan bezala, bagenekin aukerak bagenituela, baina edo zer gauza gerta daiteke, orduan esan genuen, gutxinez gustagatu da indegunakin, eta esaten genuen, irabazten dugu oso ondo, oso gusta, eta ez dago irabazten bai, indako lanakin guztua eta horrekin gatzen ga. Bai, Gorka, txapeldun orde gelditu zirenak aurkari oso gogorra ziren, ez da? Saioa Galarraga eta Julen Murgiondo. 3 aldiz txapeldun izan dakoak aurretik? Bai, eta bazirengo lan guretzako, hor genduen 4 bikote edo bizkat txapela lortzeko, aukera hoiekin edo, eta justo haiek baziren, erronka polit bat, haiei irabaztea edo, ikusi da lehenagotik nola 3 irabazi zituzten, guretzako bazen ere erronka bat, eta hori lortzea, Eta beraien lana ikusi zenuten, Maren? Besten lanak ikusten dituzue? Ez, hor aurretik zianez, guen saiatzen eginean, gurera berotzen, horren ez genuen aukera ikusteko. Hanka sartu zuten, ez zuten, etzen ekiten. Ez genekin. Eta zuen irudiak ikusi dituzue, Gorka? Finaleko irudiak, geroztik, zuen dantzak, bai? Bai, gureak eta bestenak ere, ni behintzat txapelketa oso ikusi dut, besteak ze egin zuten ikusteko, eta ondo, egia da telebistatik polita atea zela, gu genuen sentsazio hori gero berriz errepikatu zen ikustean, hori egin genuen lana eta ondo, posi. Maren, zuk zer sentitu zenuen zuen izena esan zutenean? Izan zen ilusio pila bat, oso unkigarria, esan genuen, bagenekin gaina aurretik besteen izenak esan da aukera asko genitula, esan genuen gure izan entzun arte, ez da sinetxiko, eta momentu batean, inkluso sinetxi ez zinik edo. Gorka, zer didozuzuk? Bai, hor gainera beti izaten da, ez da, 3. hasi, gero 2. eta esaten duzu, o lehenengo, o ez gara sartu, eta jazta, eta izatea momentu bat oso kritikoa hori. Justo 2. esan, eta geroko momentu horiek, eta zein den txapelduna, eta hor gonden gu, ea gure izena entzungo zai, eta entzun genuen, eta ilusioz. Egun hortako irudiak berriz ikusiko ditugu, ikus ezagun. Begira, hemetxe, 2 txapeldunak. Maren Galvez Garmendia eta Gorka Granado Terrones.
eta batek ja irabazi duela dakienean dantza beste era batera egiten aldamaren. Hankak errezago mugitzen dira edo? Ja, eta pentsatzen ja, ia da txapelketatik kanpo dala. Orduan ja, ez dezu, disfrutatzea tope eta... Bai, Gorka, orduan zer egiten da dantza? Hobeto edo okerrago? Behin ja zapia eta txapela jantzita gero. Nik uste hobeto. Bai? Behintzat, sentsazioa hobea da, porque ja lanak egin da du eta ja txapela irabazita, pues posik. Ja teknikoki, igual okerrago izan daiteke, Igual deskontrolatzen da pixka kontua. Bai, eta igual indarra gehiegi ateratzea lan eskina denetatik, baina, behintzat, erakuste dugun pos hori beste bada, eta lasaiago behintzat, bai. Nola prestatzen duzu txapelketa? Elkartzen geha astean pare bat aldiz, eta pausoak errepikatu, dantza errepikatu, buruan sartu arte. Noiztik ari zineten, pare bat aldiz? Otsailean hasten geha. Otsailean hasten zarete? Bai, pixkanaka aurreko urtekoa hartzen, teknikoki pixka zuzentzen, eta eroia urri arte. Bai, horreia oporrak hartze ditugu laguk gabonetan, behin segurakoa urrian pasata, otsaile arte hartzen dugu pixka deskansoa, eta gero, otsailean berriz martxa, udako temporada azteko. Gainera, zuek beste oztopo bat duzu emaren, zu lezon zaude eta Gorka zu sopelan zaude. Eta hala ere astean bi aldiz elkartzen zarete, non? Lezon. Lezon elkartzen zarete. Nioa, Gorka. Hor fallo. Bai. Ni Burgosen egoten ez ikasten, orduan astean zehar ez dugu ukitzen tartea ensaiatzeko, ez izaten da, ostiraleto larun batetan bueltatu eta asteburuak ensaiatzeko. Zuen uste zein da zuen doainik handiena, bikote gisa, Gorka? Nik uste, igual indarra izan daiteke, baina da fizikoki mantentzen garela eta naizta nekatu, emate dugu sentsazio bat gaela nekatzen. Ez dakit hori, fizikoki ondo gaudela edo ondo antzesten dugula edo, baina behintzat itxura hori ematen dugu, indarra daukagula eta ez dakit, hainbeste urteia batera antza egin da transmisioare eta erakuste dugun hori nik uste badela punto fuerte bat. Gozatzen gaudela, gustatzen segula egiten duguna eta jarraitu nahi dugula horretan, bai. Bai, eta jarraitu nahi duzu, baina behin baino gehiagotan txapeldun orde izan zarete zuek ere. Ilusioa ez da galtzen? Ez, bukukoa genekan aurreko 3 urtetan bigarren gehatuta, bazan, benka, abera urten lortzen dugun, eta baitere motibatzeko modua da. Beraz, haze markak jarri dituzuen, ez da, aurreko 3 aldiz bigarren geratu bazarete eta beste bitan aurrena, 5 urtetan bintzat, hortxe, beti, hortxe zori-zorian, ez da, beti muturrean ibiltzeko zorian. Lan asko egin behar da horretarako. Bai, ia da lan asko egiten dugu alde horretatik, gustora joan ginen eta gero ere txapelketara beste modu batera zoaz, jakindar lana atzetik egin da dagoela eta beste patxa batekin, eta alde horretatik nik uste favore eman zigula guretzako gauza positiboa izan zela hori. Lehenagotik lan handia inda, geundela eta lasaio joan gira txapelketara. Zuen ibilbide eta zuek ongi ezagutzen zaituzten lagun baten mezua daukagu, bizatitan, lehendabiziko zatia, ean horten begira. Bi protagonista handi ditugu, baino atzean jende asko dago. Gorka ere bada 10 bat urte lezoa etortzen dena, eta karo gaztetxoa zen. Eta orduan, ikartzen zuten, aititek, amamak, osabak, aitak, amak, denak txandaka ekartzen zuten, eta denak oso ondo ezagutzen dute lezo, bai. Eta amarenen aldetik, txikitatik ezagutzen du, bere amaren ere ikaslea izan zen, eta bere amona ere bai, dantzaria. Orduan, txapela oso landua izan da, Beraz, txapel eta zapi horiek buru asko biltzen dituzte, ez da? Nola ospatu dute, zuen ingurukoek ere? Ama eta amona oso emozionatuak, azkenean ikusita baien alabak eta biloba bereien ibilbidea jarraitzen dutena, eta oso pozi dena, esan. Gorka, zure ingurukoek pentsatuko dute merezi izan duela, ez da? Egindako kilometraje pila horrek. Bai, nik uste baiet. Ia da gero ere kuadriagok etorri zirela segurara horra animatzera, eta bai, denak pozik, egia da hori, zorion mezuak jaso ditugula, eta beste urte txapela horren bila joan da gero, eta dantzan ibilita gero, pozik, bai ingurukoak, bai gu, hasi eskertuta. Badaukago beste aipamen edo beste galdera, beste bideo bat, begira.
Eta gero esan behar da baita ere, txapel honek zenbat kilometro ditun. Txapel hau lortzeko zenbat kilometro egin dien. Gorkak 10 urte, hastian, batzutan 2-3 ensaio lezoa. Kalkulatu ordu terdi etortzeko. Eta azkeneko urte hauetan, Maren Burgosen. Eta gerora begira, zer izango zeaten, edo zer nahi duzutena lortuko duzute. Beitu, lezoko festa batzuta, igande arratsalde batia, elkartzen mesazten saiatzeko, lortuko duzuten nahi duzuten musika. Oso langileak zehaztelako, oso disiplinatuak, eta gaur egun hori oso baliogarria da. Hortxe, Lurdesen hitzak oso politak. Maren, zuk zer esango zenioke Lurdesi? Mi esker benetan urte hauetan gurekin indu lanangatikan, ze ez gabikot oso erresa, bakoitza punto batekoa izan da, ez bai. Gurekin elkartza pixka zaila da, azkenian... Problematikoak ez. Ez. Baina, gure azkenian, bentsiatzen dugu larun batian, igande batian, ez da igual, talde batian indezakezula astelen eta astazkenetan ensaiuak, eta orduan gurekin beti ordu estrako sartu hartzean, eta beti egon da laguntzen, eta oso eskertua gaude, eta txapela eta zapia baita ere berari eskerra. Gorka, zuretzat ere Lurdes pertsona berezia da. Bai, ja urte batzu behira, ja elkar ezagutu genuenetik, eta beti horre egon da, nahi genuerako, bere, etxeko ateak zabaldu izkigu, ensaiora etorri da deitzen genio momentu denetan, eta ja da, berari eskerrak lortu dugun txapela hau, lortu dugun ibilbidea ere, eta jarraituko gula dantzan berarekin, eta tope, bai. Sare sozialetan zuentzako galderak egiteko eskatu dugu, eta badaukagu galdera bat, eta gainera, badu lotura amaieran Lurdesek esan duen horrekin, hauxe da zuei egiteko galdera. Dantzari bikote gisa, zein da etorkizunera begira duzuen ametsa, Maren? Biskat, zaila erantzuteko, ze, aurten erabaki dugu gure azkeneko urtea izango zala. Oain deskantxo bat hartuko dugu, oaintzat urrengo urtera begira, gero ja ez dakigu ze gertatukoan. Orduan, bakoitza bera aldetik jarraituko du dantzan, hori seguro, eta ez dakit berriro noiz beten elkartuko gehan. Jarraituko dugu dantzan, han edo hemen, eta elkartuko gara gauza egiteko, baina, bintzat da, etapa honi amaiera polit bat emateko, hori txapela bazen ere, helburu polit bat, erronka ambizioso bat, eta horrekin pozik. Eta lortu duzu, bai, behonda izuela, txapelduna handiak zarete, aizue zorionak, eta gurtu horretik gustatuko litzai dukezuek dantzan, hemen zuzenean ikustea, luja handia litzateke hori guretzat, beraz, harina eta fandangoa dantzatuko dituzu, ez da? Bai, oso ongi. Nahi duzuenean, segi, hartu zuen lekua. Eskerrik asko. Hortxe, txapelak eta zapiak horrutzita, zoazte. Xabi, guk ere zer? Bai. Guk ere egin dezakegu zerbait, dala? Bai, egin dezakegu zerbait. Hor ikusi da irudian, finalean bereien izenak esan zituztenean eta txapeldunak izango zirela iragarri zutenean, ze politia izan zen gainontzeko bikote guztiak, beste 11 bikoteak, nola inguruan jarri ziren, ez da? Bai, eta bukatu zuten, denek elkarrekin dantzan, bukatu zuten, oso ederra izan da gaurre bereik bakarrik utziko ditugu. Eta ez gara joango? Gu ez gara joango. Ez dugu gauza bere egingo, ez dugu dantza egingo? Ez Xabi. Prest daude, zuekin Gorka Granado eta Maren Galvez, Euskal Herriko, segurako dantza, txapeldunak. Fandangoarekin hasiko gara.
Oso ondo! Maren eta Gorka, hau izan da fandangoa, eta orain jarraian, harina etorriko da, Oskar Estangaren Ulia. Euskal Herriko txapeldunak, Maren eta Gorka. Gorka Granado eta Maren Galvez Euskal Herriko dantza txapeldunak, zorionak bejon daizuela eta mil esker bisitagatik.